oraindik Barcelonan ikasten geundela, polizia etortzen da gure pisura, etako militante batzuk gure etxean dauzela susmoarekin. Kasualidadez, guk ezagutzen genituen bi gazteiztar egon ziren gure etxean, baina guk genekien non zeuden sartuta, baina poliziak leporatzen dauzku hori gordetzia. Eta nire naia Xabierrek bidali zigun bikote hori, eta bai atxilatu egiten dute Gasteizen. Eta orduan guk Xabier detenituta dago Gasteizen eta kartzelara doie, eta nire naia Carlos eta ni batera bizi ginela Barcelonako pisu batean, bai atxilotu egiten gaituzte, eta pasatzen gara bi alaietanako komisaldegitik, eta hortik La Modelo izeneko kartzelara joaten gara, kasualidadez, Gabonetan bebai, eta Gabonak pasatzen ditugu bebai kartzelan. Eta, bueno, horre zatia bi alaietanako esperientzia, ez dala oso... nik aldot kontatu niri gertatu zitzaidana, azkenean guri akordatzen naiz bere jokua zen, belaun atzetik esposatu eta ibili behar izaten ginen gela baten, maila bi pintzen ziren eta hortik pasatu behar nintzen ni. Eta ikutzen baldin banuen mai bat edo bestia, kolpe bat makila batekin sorbalda, eta ikutu bari bebai. Saria zen fijoa. Ikutu edo ikutu barik. Eta, oso esperientzia txarra, benetan. Zezan, nik akortzen ezenez, esperientzia txarra. Eta hortik, leporatzen epaitzen gaituzte bai nire naia Xabier eta ni, eta epaituta izan ginen 1974ko udaberrian, niri 4 urte eskatzen zizkidaten eta nahiari beste horren beste. Baina libre, azkenean libre irtetzen gara, akusazioa ez zeukan mamirik, ez zegoen testigurik, ez zegoen ezer, ez zegoen erakunderik, ez zegoen ezer. Beste ekintzaile horiek zuen etxean lo egin zutenak zu jakin barik ekintzaile zirenak horrek harrapatu zituzten edo? Ez. Polizia gure etxera etorri zanean beraiek joan da zeuden etxetik.